partida hasiera honetan Manisen taldea oso ondo kokatu da, oso ondo sartu da partidan, gola sartu du beste jaurtiketa bat ere ikusi dugu, eta baloia ikutu ezin da dabil Alabes, zelai erdian nagusi momentuz Manis Mandiolaren Eibar, hor da albistegi, Erdoziarekin jokatu du honek luze gora, Morzillok moztu du buruz, Espin, zelaia zoragarri dago de Juanan. Bai, zoragarria dago. Nola esaten da, hemen jokatzen ez duenak. Ez dakilako. Ez dakilako edo. Edo Joseba? Ez diotelako uzten. Entrenatzaileak. Aulkian egutzen du. Horixe da. Baina oso itxura ona, itxura bakarrik ez, ondo dago. Oso ondo dago, baloia ondo ibiltzen da, bustin dute gainera, ibiltzen zait ez dala gehiago oskatzerik. Maila hauetan, olako zelaia bilatzea, Ibarrek daukan zelaia eta Alabese daukan zelaia olako bilatzea benetan ez dira erresa izaten. Ez. Mendizorrotzak dena du gainera, berdegunea bakarrik ez zelai dotorea da. Mendizorrotza. Kanpora bota du Meskitak, azkena baloia ikutzenen Alex García izan da, beraz albotik aterako du Tomeren taldeak, Meskitak berak jarriko du baloia jokuan. Ibon Gutierrezek gora, zuzenean Espini emanez, Espin, Txikilombraina atzera, Añibarro, luze jokatu du Añibarrok, buruz pasea Lago Juniorrentzat, kontuz, berriro erasoan Eibar, Salbistegik ezkerrera eraman du Kijeraren erdirak eta itxitxia, zuzenean Monteroren eskuetara, baina iristen ari da Eibar. Azkar atera du Alabeseko atezainak, Oskar Martinezek ezin kontrolatu, kostatzen ari zaio Alabesi. Eibar asko zebeto sartu da partiduan. Eta gainera oso ondo presionatzen ari da. Goian presionatzen, egaleko bi jokalariak, Alabeseko jokalarien gainean ipinita, defensako lana oso urruti hasten duten ikusten dut, oso ondo dagoela hori, ez? Hor ez da igusten Alabesi nagusitasuna hartzen partiduan, Albistegi eta Lombrainak ere bai, altuna laguntzen di hauei, iruditzen zait... Jokoz kanpo. Bai, garbia zen. Eta iruditzen ondo sartu dela. Ikusi gara intensia horrekin jarraitzen duten, hori da Eibarrek eman behar duen maila, ez? Etxean jokatzen ikusten dugunean, ez da olako, ez da ikusango mentalidadeekin ateratzen, gehiago ateratzen da pixka bat egon, ikusi nola ateratzen den beste taldea, eta horren arabera jokoa egin, ez? Eta hemen argi eta garbi ikusi da lehenko momentotik Alabes presionatzera ateratzen direla, ez? Alabes badakigu atzetik jokatzen hasten denean, batalde arriskutsua izaten dela, eta baloia luzi ipintzen hasten denean, errezagoa dela defenditzea, ez? Errezagoa ikusten hundia atorren jokoa. Jogor Kuestak beste aldera eraman du, Javi Casas, Salcedo, baloia gora, Lanzarotek Añibarrori eman dio. Honek, Jon Altunari Morzioren aurrean egin du kontrola, pero joan egintza Ibarrakoari albotik aterako du Alabesek. Ibon Gutierrez, Lago Juniorren lana. Ikusten da presioa, lehenengo Lago Juniorrek ero Altunak. Orain Añibarro gora bota du, Morzillok irtetzen utzi eta albotik aterako du etxeko taldeak, Alabesek. Joan zen astean asko sufrituta lortu zuen, eskuratu zuen hemen etxean puntutxo bat Lamuelaren aurka utxe eta bi hasi zen galtzen. Favorito argia zen Alabes noski, egia da gero 10ekin geratu zela, eta 10ekin bi gol sartzea lortu zuen puntutxo bat. 10ekin 18 minutuan gelditu zen. Penaltia, utxe eta bat. Bigarrena jaso. Beraz bere meritua izan zuen, joan zen astean. Lehenengo zatia bokatu baino lehen gola egin zuen, eta hori, 7 minutu falta zira lau bigarrena berketa. Eta horrek meritu handia dauka, handia. Gutxiagokin naiz eta aurrean zegoena, behian kokatuta dagoen talde baina... 10ekin utxe eta biko... Utxe eta bi, 10ekin jokatzeak, balore handia eman behar zaio. Nahikoa egin zuen. Balore handia eman behar zaio. Eta joan zen larumatean esaten genuen, Eibar etxean Logroñesen aurka galtzen ikusi genuen, ea zer egiten duten bihar Alabesek eta Mirandesek, Alabesena kontatu dugu, Mirandesek zer egin zuen, golik jaso ez, eta berea sartu, Pousoren taldeak. Hori da, ez? Beste 3 puntu, 75 ditu honetan Pousoren Mirandesek. Mirandes da talde bat, bizka datoi begiratzen jartu dugu eta azkeneko 6 partidutan golik ez duen hartu. Bakar bat ere, azken hilabete terdian, Eta hori asko da. Datoak olak gustatzen zaio nahi, Barça da bakarrik... Eta denak irabazi. 6 partidu golik hartu gabe ondena, ez? Beste denak hartu dute. Eta Mirandes dago kaso honetan.
maila guztiak hartuta. Eta irabazi, azken 6 partidak irabazi egin ditu Pousoren taldeak. 1 eta huts, huts eta bat, 2 eta huts, huts eta 2, 4 eta huts, huts eta bat. Eta 18 puntu horiekin begira nora joan den, bai Joseba? Bai, eta Alabes eta Ibarrekin alderatuta badauka beste puntu garrantzitsu bat ere. Barkatu, Lago Junior, jaurtik eta indartsua jokaldi ona barrura eginez, kanpora. Esaten nuen badaukala beste puntu garrantzitsu bat ere, eta batez ere etxean ezarria daukan gotorlekua. Festa dira Mirandan jokatzen dituzten partiduak Mirandesekoak, eta jendetza andana gerturatzen da, 3.000 pertsona igandero fidel garaibateko estilo zarrean bazkaldu eta arratsaldeko 5etan batzuek purua eta besteak pipak lagun partidua ikustera joaten dira, eta etxean 13rekin jokatzen dute. Giro ona, izaten da Anduban bai, berriro baloi luzea hor da Lago Junior. Kuesta du bere aurrean, falta eskatu du Eibarko aurrelariak lurrean geratu da, gainera keinuak eginez, falta argia. Ea ba, baloia ikutu, eta bai, baloirik ez zuen nahi hor Igor Kuestak urruti zegoelako, epaia urruti zegoen, ez du ezer ikusi, eta hor geratu da Lago Junior, Bolikostako Eibarko aurrelaria. Irtetzeko eskatu dio epaileak Carlos López kanpoan dago, beraz atezainak ateko sake aterako du, eta gero baimena eman beharko dio epaileak berriro sartzeko. Hor ikusi du berriz ere jokaldia. Gure urrutik gaude, baina falta ikusi dugu. Zaiet, ez zaukan zentzuri, gaina baloia aurrera atera da, ondo atera da, falta argia egin diote. Oscar Martínez eta Añibarro ikutu du buruz. Alex García, Cuesta, Meskita katezainari, Monterori, Morcillo. Ja 14. minutura iritsi gara, eta Alavesek ez du lortu oraindik jokaldi bakar bat ere lotzea, bakar bat ere ez. Ez dugu zango zelai erdia pasatzea ez dula lortu. Baina hortxe, oraintxe, baloia ikutuz lortu dute, Javi Casas, Lanzarote defentsa lanetan, keinuak alde batera eta bestera. Hor nastu eginda, ez da gauza horiek egiten hasteko lekua, bera goian jokatzen ohituta dago, eta azkenean galdu egin du Rico. Oscar Rico, Lanzarote lurrera, kanpora alboko sakea berriro. Ura hundietan sartu zale da, Lanzarote. Bai. Morcillo aterako du alboko sakea, badakigu indartsu ateratzen duela. Barruan ipiniko du baloia, hor da Morcillo. Urruti, penalti puntuan jarri du, buruz espinek urrundu, Alex García eta Meskita azkenean Kijerak bota du kanpora. Miskate dengoakin lotuz ez oso gutxitan pasatu dula zelai erdia, eta batez ere baloia kontrolatuta daukala ondik eta gutxiago, ez lehenengo jokaldia izan da hau, baina azkena ikusi dugun hau Alavesek zelai erdia pasatu duela, eta bizka baloia ikutzen jarraitu du, ez? Irutzeit arazo handia dituela baloia atzetik jokatuta ateratzeko. Eta ez palimadu hori egiten, benetan saia izango da. Saia izango da, zergatik Eibar oso ondo kokatuta dago. Eibarrek zaitze bali ditu faltak eta falta inosoak batez ere iruditzen zaite Alavesek ez duela bat erreza izango partiduan. Ez partidua berdintzea, baizik eta partidua kontrolpen ukitzea. Eibar oso ondo sartuta dago partiduan, lan hona egiten dira. Taldea oso metro gutxitan sartuta dago. Oso estututa da dena, eta iruditzen hori oso garrantzitsua dela. Eta horregatik Alavesek ezin du baloia ondo mugitu eta jokaldirik egin. Igor Cuesta baloiarekin. Espartzari eman dio. Eskubira eraman nahi zuen, baina Meskita zertxo baitza aurreratuta zegoen. Albotik aterako du Kijerak Eibarrentzat. Joseba, gaur tomela saiago ez, momentuz. Bueno, hor esan behar nuen, baino gero beste jokaldi bat suertatu da, eta Lago Junior kanporatu dutenean, pixkat min hartu duenean kanpora ateratzeko eskatu dionen epaileak, Miguel Ángel Tome, serioski, oihu batean Oscar Martínezi aginpideak ematen egonda. Eta esaten zion, kolokatzeko, egokiago kolokatzeko, oraindik atzekatik ez dutela jokaldi ia bakar bat ere sortu, baina sorkuntza horretan berak ere lagundu behar duela apoio gisa eta euskarri gisa.